Ura, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Zadorra ibaia, Asier, Asier, Zadorra ibaia. Mua, mua. Haze giro eharra geldituz zaigun. Ba bai, egia esan da bai. Baina imulu hau ez da horrelakoa izan beti, ez da? Oain ibaia zabaltzeko zaila duka. Bai, zaila duka egia esan. Urteiak egin zirenean uholde ere muak okupatu ziren, ibaia ere ibilgu aldatu zitzaion, danetik egin digun. Ba, eta orain euri asko egiten duenean, ba, ekitako ere muak kuidarratuka dago. Hoxe da arazoa, hori ezin dela ehuneko ehunean ekidin. Ba, bere garaian ibaiari bere eremua utzi izan bagenio, baina oaintxe bertan hor bizi direnak eta hor lan egiten dutenak babestea besterik ez zaigu gelditzen. Ba, bai, jakina. Bueno, ea ba, ea pasatzen ara kutxe mere da behar diazu. Pasatzen? Ta botatzen? Mira, bota, bota. Oso. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.